Javier Olarra, sarreran esan dugu itzultzaile zaitula, baina baita ere editore eta nola ez, Euskal Letren mundu txiki honetan eragile ere. Horixe eskertu nahiko zizuten saria emanez, dabilen elea saria emanez. Horrei dezagun horren atzean, hainbat elkarte daudela, ez da, idazleen elkartea, ilustratzaileen elkartea, itzultzaileena, editoreena, profesionalak denak, zer eskertuko zizuten? Ez dakit nik, seguru aski pentsatu dute bazela pertsona bat, horko mundu horretako zenbait alderditan lan egindakoa, azken 20-30 urteetan zerbait egiten ibili dena, eta lan hori nolabait aitortu, aintzat hartu edo eskertu edo nahiko zuten, eta hortarako horregatik aukeratu. Bitxia da, hala zauzkau, ez da, itzultzailetzat eta editoretzat, baina zure hastapenak idazlearenak izan ziren, Atxagarekin, Koldo Izagirrerekin, Saizar Bitoriarekin, belaunaldikoekin, ez? Bai, Atxaga eta Saizar Bitoria ni baino adinez aurreraxeok dira, baina Koldo Izagirre nire kidea da. Eta bai, haiekin hasi nintzen, baina horiek ziren gutxi gora bera pisu handiko pertsona batzuk, eta nian arrimuan zerbait egiten saiatu nintzen, gazte nintzelarik eta idatzen dituen gauza batzuk. Ustela aldizkariaren garaiak ziren. Bai, garai hartan Koldo Izagirre konbidatzen ninduen, idaztak zerbait, eta orduan egin nituenan ere... Eta zergatik gero itzultzaile izatearen autua? Hori nik Neronek erabaki gabe etorri zen, iaia berez etorri zen, nik joan nintzen tesia egin nahian Bordelera. Zeren tesia? Miranderen poesiari buruzko tesia egin nahi nuen. Mirande eta Arestiren arteko konparaketa edo kontraposizio bat egin nahi nuen. Hori nuen buruan, eta Bordelera joan nintzen, eta hori Aritxelar zenak zuzenduko zuen tesi hori, baina nian batera eta bestera nenbilela sartu nintzen, alako batean sartzen nintzen, alako liburu zaharrak saltzen zituzten liburu denda horietako batera, eta ikusi nunan novela beltza Franco zebilela liburuk inglesez, frantsesez, mordoska bat, eta nik haiek erosi eta nire frantsesa eta nire inglesa hobetzeko irakurtzen hasi nintzen. Halako batean lagun bati esan nion ekartzeko The Postman Always Rings Twice, zeatik, Estatu Batuetatik, eta han Bordeleko negu horietako batean, esan nuen, hauxe itzuli behar diat. Eta itzuli nuen, eta horrekin joan nintzen elkar argitaletxera, argitaratu zuten, arrakasta pixka bat ere izan zuen, eta ez dakit, igual arrakasta hori nire kondena izan zen. Esan dezagun, genero beltzearekin hasi zinela, Thompson eta horrelakoekin, gerora ere, Charler eta bestela Hammett eta hainbat ezagutu dizkizugula. Bereziki hori egin duzu, baina lan zailagoak ere hartu dituzu, esate baterako Kenoren estilo ariketak izenekoa. Nola egiten duzu hori, aukeratze hori? Aukerak askotan izaten dira norberak bere denboran, o gazte denboran, edo nik ja gazte denboran esan beharko dut, hainbat irakurketatatik liburu batzuk hor gelditzen zaizkitzu, eta planteatzen duzunean, guk argitaletxe bezala egin behar dugu zerrenda bat, eta nondik nora jo, nik Joseba Ortegarekin, eta batez ere hura zen novela beltzale, ni bezala garai hartan, eta zerrenda bat egin genuen, egongo ziren 20 liburu. Hasiko gaituk hauek ateratzen, eta ia zer ematen duen. Eta orduan, hortik segi genuen, baina, noski, novela beltza hildo bat da, baina gu literaturzaleak gara, eta literatura hori baina askoz ere zabalagoa da. Eta orduan, beste literatura liburuetatik ere, hor gelditzen zaizkigun, edo pentsatzen dugun batzuk, zelin bat, honek merezidik egotea. Jartzen gara hortara, bilatzen dugu itzultzailea, eta egiten dugu. Bereziki eskertu behar dizuet, hain justu zuei esker ezagutu ditudalako hainbat egile, Annie Ernaux dela edo Natalia Ginsburg dela, esate baterako, nik zuenean irakurri izan ditut estrainekoz, eta
Baina horiek ez dira genero beltzekoak, horiek ez dira literatura salgarri batekoak, nola hartzen da horiek argitaratzeko erabakia? Bueno, hasieratik bagenekien honekin ez ginela aberastuko, eta orduan gure apustua da, ia honekin ez dugun zerbait galtzen, orduan gure apustuak horrela izaten dira. Zenbat liburu saldu behar dira ez galtzeko? Saldu beharko lirateke seguru aski 800.000 inguru, eta hori oso liburu gutxik lortzen dute, gurean behintzat liburu itzuliak. Eta orduan zertatik bizi zarete? Gu bizi gara beste hainbat gure ofizioan, nik garai horietan hasieran irakaslean nintzen, eta gero itzultzaile jardun dut Nafarroko gobernuan, eta hortik bizi izan naiz. Hau gainontzeko hau guztia hori da gure bizio edo afizio bat, besterik ez. Noiz hartu zenuten, esan duzu zure lehenengo itzulpen haiek Elkar argitaletxearen eskutik etorri zirela. Noiz eta zergatik hartu zenuten erabakia igela argitaletxea sortzeko? Bueno, hori kontatzeak luze joko luke, baina nik behintzat pentsatzen nuen... Bertsio laburtua. Bai, bertsio laburtua. 2 minutuan esateko, esate baterako nik pentsatzen nuen. Nik Elkarri urtean behin olako liburu bat eramaten baldin badiot argitaratuko didate. Baina nik nahi baldin baditut genero honetako 10 liburu eta pentsatzen dut beharrezkoak direla argitaratu, ez dizkidate onartuko, ze banekien hasieratik ez zutela onartuko. Orduan, guk egingo diagu. Orduan, ezagutu ditugu ofizio horren gazi, gezak. Ze liburu duzu mugarritzat, Kenoren hau aipatu dugu? Hau izango zen zure gailurra itzultzaile moduan, ala... Bueno, bai, aitorpena ala egin zaio. Dena dela horren aurretik, eta eskola horretan eman dituen gau, amesgaiztoko gau asko, gehiagotan aipatu izan dudanez, Deabruaren hiztegia itzultzen. Baita ere. Deabruaren hiztegia, en fin, Bilzena, ez da? Bai, oso interesgarria, baino ari buelta emateko, eta batez ere, han dauden hitz joku eta umore, ironia eta hori guztia bertsotan, hitz nortzutan eman behar denean, asko kostatzen da, eta hala eman dituen temporada batzuk, eta klaro, gero, ura egin eta gero, estilo argiketak egitea beste gauza bat da, eta asko zatseginagoa, baina horrere orduak sartu behar dira bat. Eta hizkuntza tamaina horretaraino makurtu, ez da hitz egokia, baina behartzeko egiten alda hori hizkuntza bera zartatu gabe? Nik uste... Diot olako ariketak direnean, hain zehatzak, ez da? Deabruaren hiztegia bezala edo hau bezalako liburuak hor, nola derrigortzen da euskara beste hizkuntzatan hain, eta nola esan oso lan itxia denean, nola derrigortzen duzue? Aldan bezala, baina kontua da, hizkuntza bakoitzak badituela bere baliabideak, eta noski itzultzaileak baliabide horiek guztiak ezagutu eta horien funtzionamendua jakin behar du. Eta orduan, aldi bakoitzean erabaki zer den egokia puntu horretarako. Eta horrek noski ez du asebeteko mundu guztia, baina behintzat norberak bere onena hor ematen badu edo ahalegintzen baldin bada, behintzat alde hortatik ez du kexeaik izango. Eta euskal irakurleak eskertzen aldu gero hori. Batzuek bai, ni harrituta nago, baina esaterako estiloa ariketakekin, ni Durangon aurten bertan saltzaile nengoela, etorri zen neska bat, eta han zebilen estilo ariketak liburu hartuta, bai, ez bai, eta galdetu nion. Zu itzulpen, unibertsitateko itzulpen karrera egin nahiko zera, bai, eta eraman zuen liburua, eta berriki jakin dut esan ez, oso itzulpen interesgarria iruditu zait, oso liburu bikaina, ez dakiz zer da bakizar. Orduan, batzuetan jasotzen dugu. Oro harrala ere, ze itzulpen eskertzen ditu euskal irakurleak? Bueno, euskal irakurlea ere klase askotakoa dago. Eta bueno, badute nolabaiteko arrakasta sail beltzekoak eta misteriozko novelak eta horrelakoak badute nolabaiteko arrakasta. Eta gero dago beste sektore bat, obra handiei ere estimazioa egiten diena,
hoben ordaina ateratzen duzunean, edo odolotzean ateratzen duzunean, badakizu horrek ez duela behar bada, o Ginsburg ateratzen duzunean, badakizu horrek ez duela sekulako sektore zabala hartuko, baina badira euskal irakurleak hori irakurri nahi dutenak, eta euskaraz irakurri nahi dutenak. Horrek guri ahalegina eskatzen digu, baina prest gara ahalegin hori egiteko. Ederki Xabier Olarra, holaxe segi sasoiko eta sariak jasotzen, eta eskerrik asko gurean izateagatik. Zuek ikusi duzue, igela argitaletxe bat da, itzulpenak gurera ekartzen dituena, eta nik besterik ez dizuet eskatuko, arretaz begiratzea baino, ze behintzat gure eskuetara iritsi diren liburu guztiak, esango nuke, kalitate ikaragarrizkoak dira, eta nola ez bikainki itzuliak. Esate baterako, hementxe ditut, azkeneko biak, hoben ordaina, Ian McEwanena, eta Eros tren txinatar batean, René Depestgerena. Bi hauek adibide bat baizik ez dira, igelak egiten dituen lanena. Eskerrik asko beraz berriz Xabier Olarra, eta segi holaxe guri liburuak ekartzen. Eskerrik asko zuei. Handik, polikiago joan zen Zubiko bidean. Abia puntuan zegoen berriz, eta pentsatu zuen besteak ikusi beharko zituzkeela, edo haien oihuak aditu. Baina, han, ez zegoen inor. Larreaz bestaldeko zuhaitz bakanen siluetek zalantza eragiten zioten. Bazen norbait gorroto ziona, hori gogoan izan beharrekoa zen. Eta ustekabeko bortizkeriarako gaizena. Leon, Cecilia eta Marshall jauna oso urrun izango ziren ordurako. Hurbileneko zuhaitzek edo enborrek behintzat, gizaki forma zuten. Edo gizakia ezkuta zezaketen. Enbor baten aurrean gizon bat egonda ere etzen hura ikusteko gauza izango. Lehenbiziko aldiz, zuhaitzen gainaldeetan nabaritzen brisaz jabetu zen, eta firfira ezagunak kezka sortu zion.